Kaixo, argazki interaktibo hau infografiko hau eta aurkezpen hau tresna berarekin egina daude. Geniali du izena eta hezkuntzarako oso baliogarria da. Lehenengo pausoa beti bezala Geniali erabiltzeko izena eman behar dugu. Sartu Geniali web orrialdean eta izena eman. Egin dezakezu edo Facebookeko kontuarekin edo Googleeko kontuarekin edo bestela sartu izena eta pasahitza. Irakaslea zarela esan behar duzu. Eta behin sartuta, hasi sortzen. Gogoratu, e-postara ailegatu zaizula e-mail bat esanez baieztatu behar duzula Genialiko kontua. Baieztatu eta hasi sortzen. Lehenengo lerroa 3 pestaina daude. Mis trabajos atalean egindako lanak daude. Trabajos kolaboratibos atalean elkarrekin egiten ari zareten lanak gordetzen dira. Eta bukatzeko, plantillas compradas atalean daude ordaintzeko plana baldin baduzue eta ordaintzen badituzu plantillak, txantilloiak hor gordetzen dira. Goiko lerroan, crear botoia dago, inspiración, botoi horretan klikatzen baduzu, eredu batzuk topatuko dituzu. Eta mis recursos. Gauza bera, ordaintzeko plana baldin badaukazu, pertsonaliza dezakezu, bai koloreak edo irudiak. Hasteko, Geniali berri bat egiteko klikatu crear. Eta han duzu txantilloi batzuk. Genialiko gauzarik onena da txantilloi asko dituela Genialik, gauza desberdinak egiteko. Adibidez, ibilbide bat egin nahi baduzu, klikatu txantilloi honen gainean. Eta zuretzat baliogarria bada, klikatu usar esta plantilla. Txantilloia aldatzeko, klikatu gainean, eta aldatu izena, aldatu barrukoa, mugitu lekuz. Hori bai, gauza bat egiten baduzu, klikatu behar duzu guardar. Bueltatzeko, klikatu Genialin, eta han berriro, ja mis trabajos atalean, gordetzen da erabili duzun txantilloia. Ez baduzu erabili nahi txantilloirik, eta txuriz aurkezpena edo infografia hasi nahi baduzu, klikatu crear nuevo Geniali. Eskuineko zutabean diapositibak dituzu. Diapositibak kentzeko, klikatu eta gehitu. Ezkerreko zutabean botoi desberdinak daude. Testu bat gehitzeko, klikatu testu eta arrastaka eraman nahi duzun tamaina. Gero, barruan klikatzen baduzu, alda dezakezu, bai tipografia, tamaina eta itxura. Recursos atalean klikatzen baduzu, topa ditzakezu, forma desberdinak, lerroak, irudiak, eta bar. Fondoa ere, atzekoa ere, alda dezakezu. Eta animazion botoia klikatzen baduzu, da errekurtsoak mugitzeko. Adibidez, testu hau hautatzen badugu, eta esaten badiogu, en la entrada que bote, animazio hori, efektu hori hartzen du. Efektua alda dezaiokezu.
mugimendua egin dezake, edo hasieran, edo beti, edo bukaeran, diapositibatik ateratzean, edo gainean jartzean sagua. Gero ikustean, gainean jartzen badugu sagua, testu, argazki edo elementu hori mugituko da. Irudiak txertatu nahi badituzu, klikatu imagenez, eta han bilatu edo interneten, edo zure ordenagailutik hartu. Eta bukatzeko, beste elementu bat gehitu nahi baduzu kodigo enbebidoren bidez, klikatu hemen, txertatu hor kodea, eta isladatuko da. Ezkerreko zutabean daude aukera guzti horiek. Goiko lerroan, previsualizar klikatzen baduzu, ikusiko duzu nola ikusiko duten besteek. Deskargar klikatzen baduzu, ordaintzeko plana izan behar duzu, deskargatzeko, bestela ezin izango duzu. Kompartir klikatzean, edo sare sozialetan parteka dezakezu zure aurkezpena, edo URL-en bidez, edo kodigo enbebidoren bidez. Goiko lerroan aukera gehiago daude. Lehenengo botoia da desegiteko azken ekintza. Bigarrena da berriro egiteko. Eta adibidez, testu bat edo argazki bat kopiatzeko, klikatu kopiar, gero pegar eta bikoizten da. Hurrengo botoia da testua edo irudia ezabatzeko. Giltzarrapoak balio du testua blokeatzeko. Aktibatzen baduzu, ezin duzu moldatu. Testu baten gainean edo kutxa baten gainean edo irudi baten gainean klikatzen baduzu, bi aukera gehiago dituzu. Bigarrena, han klikatzen baduzu, irekitzen da leiho hau, eta da informazio gehiago gehitzeko. Gero ikustean, aterako da edo etiketa bat, edo beste leiho bat, edo aurkezpeneko beste orrialde batera joateko, edo kanpoko URL bat irekitzeko. Aktibatzen baduzu eta baieztatzen baduzu, gero ikustean, ikusleak klikatzean testu horren gainean joango da web orrialde honetara. Hor dituzu, goiko zutabean aukera gehiago tipografia, tamaina edo aldatzeko. Ikusi dugunez, infografiak eta aurkezpenak oso erraz egiten dira Genialirekin.